euskerako eguna ospatzeko. Eindegun aurrera ekitaldiak. Azteko, gure alderenua dan Nekane Agirrek Regoia irakurriko digu. Abenduak 3, gaurko egun batez, 1950 urtez, ospatu zen lehen euskararen eguna Zuerbez. Duela urte asko ospatu da jai hau Euskal Herrian, baita ere atzerrian. Toki askotan, jai bereziren bat egingo dute kanpoan dauden euskaldunek. Hizkuntza gogoratu askotan. Bolivia, Argentina, Venezuela, Ingalaterra zein Frantzia. Hasi da euskararen jaia. Euskaraz jolasten zaia. Euskaraz egin bizitzan barrena bidaia. Euskaraz azaldu besteekiko maitasuna eta naia. Euskara dugu ikasgaia. Eta euskara izan dadila gure lanerako lenguaia. Euskararen aldetan egiteko badugu garaia. Euskarriak hauzi. Kantuz eta berbaz euskara erakutzi. Euskara ez bada, euskara. Kaixo guztioi ebertzen ator, argitxo hau aurkeztera, Euskal Herriak maite minduta, den krizelu bat da bera, ez du korroto erdera baino, erabiltzen du euskera, eta guk ere gure hizkuntza behar genuke atera, gure barrutik mundura eta liburutatik kalera, liburutatik kalera. Futbol partiduan euskara nagusi, gaztelera zoitzak hemen daude gutxi. Eta horitxe, urtero bezala, Regina gure musikatu irakastia euskeran egunari buruz kantu batzu, kantoko itxu.